Oi, txikiua, dena lortu zue? Bai! Una hojarrita, ¿vale? Garfaltinak ekarri berri duzue. Berdinak, hau zer da? Inaburua. Hau? Baina, hau? Postuak berdina izan behar du, Baina, bost gauzak bat. Bat, bi, hiru, adarra. Agarra. Batzen falta da. Ostua falta. Oso ondo. Listo. Bi, hiru, lau, bost. Oso ondo. Bat, bi, hiru, lau, bost. Batzen basuaren. Lehen guztian txokoaldetik